Netzako txoku izan zen, etxe bat bigarrena. Esan zen txiko maiak atestan, hartu hie eta haide berta bizitzea. Hemen etxin, zer ikusi behitzen da. Txoku zen netzako gauza bat, hain ikusten gauza da imprescindibli, tanoken behar gendure zerbait. Nik frantzea mantenimentu maixak arreglatu, zilak arreglatu, hori bizazio baldin bada, hau inbir da, hori ingou, gero ingou, dorotxe gauzak izatezen netzako. Nik altanik txukuren ipintzeko, nire biharra hoxe ezan. Berixak eta anak arreglatu, maixak eta mila gauza. Esatezen hau inbizu, hori inbizu, oton izan prest. Gauza asko agartzen zin, danetak zati banetzen, asko da jumen izaten nintzen. Ditzeko maiak, hartu izun hori eta juntak izan gerta. Porque hemen, etxin izan ikusi behitzen da. Hautzen beti enteruten nintzen ginen, baina tira, alare ondo pertzen naben. Ego guztura guten nintzen, ego obligazio bat hartu naben, da eso obligazio gutea, guztura guten nintzen. Eta, gero zaten naben tira, gauzi ondo duta, tira, polizio, pozik eto, nintzen, bertatik gana gauzak ginea. Da hori xe da jentik entrata, beste egin berba hain, honekin berba hain, beti aurre gute ginen. Gero zango dut, zu, aztu baik, gauzak, bai, akordatena. Listo, egin jaraz, bai, listo. Hortxe, pasat egin nuen, gero denpori, nire denpori. Baina guten izan ezan, kontzientzia batean guztora pentsata.